Espero ez duzun egoera batek, ez du zertan munduarekiko deskonexioa suposatu behar zuretzat. Edo zein ez behar edo hondamendiren aurrean, epe oso laburrean aktibatu ahal izango dituzu zure komunikazio kanaleak logikalainen bitartez. Berdin-berdin, zure komunikazioa oztopatuko duena aurreikusi duzun zeo zer bada. Leku aldaketak, lanak, zenbat errastuko liratekeen gauzak antolatu dugun ekitaldi batetara zenbat jende joango den aurretik jakingo bagenu, ezta? Logistikako ezustekorik gabe edo katerina edo aforoa, posible da bai jakitea. Zu konbida ezazu nahi duzuna eta guk galdetuko diogu joateko asmorik ba ote duen. Zaharkitua gelditu den datu base bat erabiltzea nora esean ibiltzea bezala da. Hori dela eta oso gomendagarria da gure bezero eta balizko bezeroei buruz dugun informazioa eguneratua edukitzea. Modu honetan, komunikazioa arina eta zuzena izan dadin. Lan hori segurtasunez egiteko bitarteko eta langile aproposak ditugu. Nola indartu daiteke telemarketing kanpaina bat? Bertaratuko liratekeen komertzialen bitartez eta beharrezkoa balitz salmenta.finkoak ezarriz. Modu horretan, telefono bitartez erostera prestez dauden bezeroen beldurrei aurre hartzen zaie. Horretara ohituta dagoen saltzaile taldea dugu logikalainen eta gainera zuretzat espreski salmenta puntuak ezartzeko aukera ere azter genezake.